Richard Matiak, Issam Berdou, Ochoa. Chegur Tatoua. Egias Tatoua. Baldintza politikorik gabe, baina baldintza tekniko batzuen errespetuz. Printzipioa da ere, desarmatzea ez dela bukaera. Bakarrik bidea irekitzen duela, bakearen bidea, eta tratatu behar diren beste gaien bidea. Bitimak, presoak, elgar bizitza. Ez da bide erresa izanen behar bada, baina posible bihurtuko da desarmatzea eginez geroz. Bake artisauak ez gira gehiago hiru, edo bost, edo sei, gira hemen giren guziak eta etorri ala izan ez direnak. Egun, baina izenpedura ordena. Beraz hori da egungo helburua bake artisauen mugimendua eta uholdea zabaltzen ari dela. Euskal Herriko bakearen artisauak bilakatzea eta abililaren sortziko larun batean iraganen den desarmearen egunera deitzea erabakitzen dugu gaur. Egun horretan parte hartuko dugu. Eta bake zuzen eta irankor baten ahangura duten erritar guziak gurekin bat egitera gomitatzen ditugu. Abililaren sortziko larun batean, bakearen aldeko artisauak milaka izanen gara. Euskal Herrian, ordezkeriarik gabeko etorkizun demokratiko bat eraiki dadin.